Ikusentzuleok, ongi etorri beste behin, Tazio Zuduperen Dark Souls 2 zuzeneko berri batea, Torreón de Hierro. 21 ordu damakizkigu, ia 22, 97ko nivelen gaude. Ez da broma, ez da makala, Zuduperen jarduna Dark Souls 2ko saio hontan. Eta bueno, ja ratxa hartuta, segi berra dago. Ez beharra daulako, baizik eta kristongo baneukelako segitzeko. Joku ikeragarria dago. Eta tontamente harima galtzen haitu nintzen atzo. Harimaki ezintzean esku artean. Eta hori gaur estrategia aldatu behar dut. Banan joan behar dut hartaburu hauekin, ze gero pilatu iteia eta disgustok etortzeia. Eta, beno, ean oin hori izteran, saio hontan behitu non hil nintzen, azkeneko. Hartaburu baten gixan. Bitu, ja, 2003 damakizkigu. Bueno, lehendik pilatuta zuden, hor, hartueten harimazaku berde hortan, noski. Hortzezu hemengo dinamika. Baina zeitun, eske hauek, bueno, hemen ja txantxak amaitu dira, eta zonalde hau zailago izateaz gain. Epa. Me caben, dio. Badut ospotxoak. Bai, minutu bat eta 45 eta lehenengo potxoa iritsi da. Kaixo, Ilargi, zemouz, ongi etorri gurera. Ben gaude, atzo bezala, hotzak, eta Dark Souls 2ekin gozatzeko asmo ikaragarriarekin. Ze kontatzu? Hoi hartzongo izartxoa, Ilargi gure izartxoa. Txantxak Dark Souls da. Inoiz Txantxak Dark Souls da. Inoiz ez, esan nahiko zenun. Edo inoiz gertatu izan da txantxak egotea Dark Soulsen. Txantxa izan da, eta joku soil bat gutxigo. Ez, Dark Souls Euskalia binez zure saldiaken. Osa, Dark Souls ez da inoiz txantxa izan, eta joku soil bat gutxigo. Behatz saltxi. Txisk. Zer deu? Zer pasatzea teklauakin? Hemen dator, hartaburu hau. Bere ordaina jasotzeko gogoz. Hadebuk. Hadebuk. Arazo badao txaten, edo? Arazo badao txaten? Ja. Hostia, eske horiek puntatzeianen arriskutxok dira. Nizka. Idatzi dana hola, favorez. Mendik aurrea, dana holako gauzak irakurtzen nahituko naiz. Nizka. Eske justo Sartna izenean Ilargirena irakurri dut. Nefgieur. Izan zeiteken Dark Souls 2an mundu Drangleikeko hizkuntza. Eske justo sartu nahi izenean Ilargirena irakurri dut. Bale. Justo Sarth nahi izenean. Zer modu zaudete? Ondo burukadaka gabiltza idazten. Ostia, norbait hemen altzeon. Ontsa enterau naiz. Ezin fundamentu zidatzi behatz saltxitxekin. Alaxi da. No, norbait ate eta Ilargi, ongi etorri. Beste saio bat. Ja, 8.000 harima dauzket. Berriz beldurrakin jokatuket. Eta han, ostia, ontsa ikusiatzea. Ontsa ikusiet... Bestet kentzen, ez? Bizitza ez. Gezi horrek baitu, pixka esploratu ingo guain. Hola, bagestutan hola. Han fondon da hori boss izateko pinta duke, zubia, bai, baki zubia pasa horretela. Baina hor ikaragarrizko bossa egongo alako nago. Gauzat net konprobatu segi horretik. Zenbat harima behar ditut, niola igotzeko, 13.000. 8.000 eusket. Gora zatagak! Zataga zertzen? Palanka? Zertzen zataga? Gaztu zait?
Palankazan tiratzekoa? Hori ondo ikasi behar dut, Norbaitek entzun jakinduri ere ikustalia eta gero. Noski. Zataga. Zataga sakatu behar da, hemen. Zubie moitzeko, bueno, ya sakauta dago, Zataga esaldi baten erabili nahi nu. Zataga. Hala, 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 hala. Vale, Vale, Ez dut nire errua izatea nahi. Zataiak, ez ikasi zataga, mesedez. Ez dut nire errua izatea nahi. Gero euskaltzaindiak isuna jarriko dit. Vale, zataia, ondo esango dugu, ez? Ondo esango dugu, zataia. Gora zataiak. Zataia sakatu. Genun. Zubie ekarrire bai. Ekarrio jetxe oztak nondik ateazan zubie egesan. Nintzen fijau. Zataga gustatzen naunei. Bueno, ba, zuk nahi bazu, zataga esan. Beste ondo esango dugu. Zataia. Hor zuen irakasle ematen hon. Bilargik, nahi balin bau. Zataga, baina besteok zataia, bale? Osti! Joder, nun hasi nahi zen sendatzen. Zea, katx, hondik berotzen nahi naiz, bale? Zatalia! Bilargik oain heli ezartzen leku guztietan nahaztu itea. Eta igual esateko, bai... Zaidatzen noen hitzik. Bai, bidailatu zazu, eta holako gauzak esateitu bapaten. Ez da egun hundik eta zaion dislexia hori. Ostia, desesperante xamarra, zonalde hau. Argi eta garbi diotzuet. Inbeatena da, ja, tonto, nivel bat igotzeko baina ari maizango iteu. Ez banagoe akatzen biden. Torri. Vale, hau, eroriko alda. Tira, ni bizkaitarra naiz, ez zaitez larritu. Ah! Ez pentsa bestek ez eta zeta ondo desperretza ditugunik betidanik, norbait? Sudaderan txapelakin duendezillo bat ematen zuzenekon. Un duendezillo timidillo. Ai! Ni neu berez zarauztarra naiz. Baina, oen dala... Oen dala... 9 urte edo... Oen dala 8 urte edo... Gipuzkoa barnek aldea bizitzea honetzen. Horretxu zumarra... Oen lehazpen bizi naiz. Eta... Guillermo... Eta zea... Ba, nik ez eta zeta ez nitu ondo distingitzen. Zarauzko nire izkerakin. Baina gero barne alde joan itzanen, ba... Horrik hasi nun, ez eta zeta ez dela letra iguala. Eta bain, ba, saiatzen naiz, piskatzen nabarmentzen. Bere ikaskuntza hori. Baina ez pentsa. Ei! Me caben dio. Caben dioro, Amazazpi mila harima, buf! Buf! Beldurra sartu zait. Aberatxan beldurra sartu zait. Bani joan, gaur. Letra berdina dira, alderantzi zita, argi eta garbi. Denboakin desagartu ngoia lasan idezu. Denboakin simplifikatzea jokoula. Mundu bak. Tamalez, edo zorionez. Venga, guazen etxea. Aberatzen beldurra ez, xurrena. Guazen, venga. Venga, aguante igo berra dola. A ver, pentsau dut, aguanten... A ver... Gauzatu nartu behizuet. Pentsau dut, aguanten nire arrokei hori, nire unbekei hori, o igual... Aztu inberko etela, ze kontura honaiz, ba, DLC guztik pasan ditutela eta oso zailak diala. Orduan ezin dut erabili hemen tonto nahiten. Orduan, ba, bueno, vitalidat pixkatikoko eto, bale?
4.900 arima. Kolkoan hartuta. Ep. Hemen gehiago. Hau, alma de caballero orgulloso. Ez dakit erabili edo... Igual gema batzuk, 47 azket. Ez dakit zertan gaztau, diru ba. Ea kasualidadez arma hobetu daiken. Armadurak hobetzen hasi horko nuke igual, baina... Irutzait, oin dauzketen armadurak ez dela definitibok. Eta hobetuko ditutela... Etorkizunen, ba... Hombre, garbi dago tipulan armadurakin bukatuko dela jokua, hori dudaik etzazu egin. Orduan bigorri gorko nuke, hain hori izaten nahi balima naiz. Baina, bueno, 4.000 hauek ze... Ez dakit galdutzat eman... Esperantza eduki... Refigiek eta gauzko niko, 29 refigiek, ez dut baina gaztoko danak. Venga, ba. Igual lehenengo basatzet eta bosa. Zer gariz. Soineko iez igo, zein momentutan estroputz ingozu. Ja. Tipulan, armadura mulo irulosio baten atzean dao, DLC-an ondo izkutatuta. No jodas. Ba, norbait, mulo irulosio horren horta iristen naizenan abisatu morko jazu, Zer nire armadura favorita da, bueno, darona, ez que... Da un armadura ikonena indana inoiz mundun. Ez dut esan, baina... Ole nun... Ez dut esan, baina speedrun bat itean, boseaino, Azkau naiz, hartaguro hauekin. Ostia, akatu nagoela bidean, ja? Normala eritxaltzaizue. Ole eskibada, Buah, arkero txarreze. Zenba jende da hemen. Ezin da horin, argi eta garbi. Jode. Eta zuzu pezin abusar, Norbait nere sensei da. Zuria horazio mutua da, eta bere bronkak aguantatzea eta bere bronkak aguante hainbeste egotzetik. Zuria horazio mutua da, eta bere bronkak aguantea hainbeste egotzetik. Bai, bronka gotatzea du, Ostia, speedrun nahetzait bate ondotea, Zein, beraz, banan-banan, eske... Banan-banan gota honez bakizu ez zemat harima, enaiz inoiz iritsiko bosea, ze beti... Beste nivelo bat diagotzeko baina harima, aukiko ditut. Komplikatzen nahi zaiz zonalde hau, Torri. Jetxi! Koldarra! Jetxia, Bueno, iritsiko da momentu bat agertuko ez direna. Ez dut, momentu hortan jo iritsiko? Bulta asko ematea litzake, Bueno, ez alde jetxi behar. Zenba? Ez paukaso egiten. Bideko hartaburu hauek gero pilatu itea. Ez que oso txetauta nago, pentsa buen aurren. Bat, golpe bat jaso, eta hiru ezpataka da, eta venga. Ez que hola erreza da jokua. Ona izan da erreza da jokua, Baina pilatzaianen, ostia, komerik. Nargoazen honen gana horrena. Kaixo, lagun. Banan. Ei! Hiru batean, meka bendios. A ver, ze jarritz. Nei pasazin jazarleakin. Oide goi aguantea. Hori da estrategia eskuturena. Beste bat atzetik, baina zer da hau?
Abenzotz. Zenbat dia? Zenbat? Hori da estrategia ezkutuarena. Guztiak. Abenzotz, Norbeten tutoriala ikasu eziteatik. Barri egaz. Joder, es que... Pilatu ite jala, la hostia. Eta zein behar detola jugun, Porque speedrunak ez da funtzionau. Baina, esate izuetena, enaiz inoiz iritsiko, ze... Ikustaten ari masko dauzketela. Etxea bueltatzen naiz? Ordu ze... Ez, hauen aurka ez da balio duen parririk. Ez, Zenbat gera, lau bat, iru, zazpi... Abesten jundian eranako arreilan. Eta alkar jo, ez du egiten ni jotzen hau, Tipo hau ze. Zabakit atzo junitzela berean, baina... Entzatzen honi... Igual da. Egin daiteke, baina ez bideoan agertzen den modu errezean. Ados. Bestea. Ez que momentu batean aurrea jute zeanen, nik zain nundik, harri azpitik, ze hostia, azaltzaia danak batea. Ez que behitu ja, Ja 8.000, Ja 8.000 eta ointxe beste 4.000 galduta, Ez que oso jugosoa da lekua. Zaila bezain emankorra. Behin horrea azaltze zanen, danak papaten azaltzea ez da salto ditugun goitiko ze hosti. Beitu bat, hor bat. Venga, torri. Han beste bat, goitik. Senda gaitezen. Anai arrebok. Iskina ilunetan daude zure zai. Leku jugosoa da hau, esan zuen Tasiok behik dir egiten zioten bitartean. Egiten zioten bitartean. Bai, eske... Serpiente codiciosa. Hoxe nahiz nahi. Gara objetu bat. Katana? Katana bat, lortuet. Bueno, beste norbait. Uf. Ah! Buah. Harriko egiten nengoen, zarautzeko zarela entzun dut? Bai, ala naiz. Sortzez. Zarauztarra naiz. Baina, guretxuz marra bizitzea junitzen noin dela urte asko, eta Gipuzkoa barne aldean gelditu naiz. Maile azpin bizi naiz. Bergaran egon itzan. Baina bai, ala naiz, zarauztarra. Zer hitz daizu ba, Atenea? Lanparatik txintxilik duzunakin bit juzu ja. Lanparatik txintxilik... Zatu lortu. Lanparatik txintxilik duzunakin bit juzu ja. Bizer? Zer lanparatik txintxilik? Zatu lortu. Nafarren 3. herrikoa. Bai, zoritxarrez, Atenea. Eta ez Nafarrak gorrotu ditugulako, baina... Bueno, Zarautz... Emon Tasio, kaixo ekaitza. Baina emoten... Katana bat dut esantzo. Ah, bai. Kontuz. Ez, nitzan nahi Nafarragatik gaizki saka baizik eta...
jakingo zuen bezala, Zarautz, turismoak jandako herria da. Mea playas garela izan daiteke, Bai, a ber, ez dauket inongo kejaik Nafarrotik, udan egun baten joan da ondartza gute zatenekin. Baina, Zarautz, turismoak erabat jandako herria da. Eta bereziki, bertan etxeek dauzkienak, eta horiek bai gorrotu ditu dala, Zarauztar gisa. Bueno, ez pertsonaiek bereziki, pertsonalki, baina egoera batik, bakizue preziok eta bertako izten du bertan bizi, eta holako historik. Emigratu inbera izan dugu askok. Ja, nire gurasoen lagun askok bigarren etxea handaukate, bai. Bai, a ber, normala da, ondartza eta zea, baina, klaro, bertakontzat, zea, ezin da bizi hor. Oso zapaltzailea. Tazio xurpe maiulara itzultzen beste behin, noski. Eta hauen gontan ze forza, eskizakit, aguante vitalidad, venga ba, vitalidad pixka gehiago. Guzti atzaitela iristen. Venga, bosea. Tazio Zarauzko ieslari errefuxiatua. Bai. Bueno, ez zan propio horretik june, baina da ezingo nukela, nahitare ezingo nuke bertan biztzen segiz, ezinezkoa. Ezinezkoa, gaur ez bali maukezu gurason etxe bat, o norbaitek uste izuna, baina zela, olvidate. De hecho, nire betiko kuadrilago erdik egola kanpo bizigea, hainbat arrazoikatik, baina... Nire movida izango da, baina Dark Souls 3 antzekoago egiten zait. Dark Souls batera, Dark Souls 2 baina. Bai, bia nahiko berezia da esan. Bai. Bai, biak ez dauke, ez dakit. Ez da reza esaten, baina bai. Desberdina. Uneako eta txarreako desberdina. Ba, imaginatu Iruñan San Ferminen asuntoarekin. Bai. Imaginatzet, nahi zino izkun Iruñeko San Fermin eta ate. Zeritzen. Hori ze? Nahi zino izkun. Ba oso gaizki. Ezkenik bertakoi utzen nahi disfrutatzen, da bertakoi leku hau utzen nahi eta ez nahi bai inbaditzea joan. Ez, bueno, simaz oso naizalako izango. Ez, jute ginen, San Ferminetan lesaka jute ginen, karo, akampau intzaikelako eta hola, hori kristona zan. Akampau, hor pasa bostegun, hori la hostia zan. Ez, Iruña, ez. Baetik jaso izan ditu proposamena lagunak eta laguazen, da niretik. Pereza, ja berandu daia zarra naiz. Ez, zarrantzako ere festa politia da, ez, pelota hartu ikustea jun, homeketako egin. San Ferminera, baina hor pertsonak daude, ate 2403. Ni berez oso soziala izan naiz, baina espertura baita. Este etapa batena. Lexakara akampatzea, ke tipiko. Eta goizuetara ere bai. San Ferminen San Ferminen txurroak bai, hori bai. Irinekoak asteburutan lesakara joatean Ginebra Iruñan ezin... Joaten Ginebra jatea! Iruñan ezin zen, joaten ginen, ez? Ezin zen egon, ginen, Ginebra, bai, ginen, Ginebra baiean ekaitza zegoxuak. Ezin dut. Joaten Ginebra, memeo. Ginebra baiean, la Convención de Ginebra. Juntau, eta Ginebraean. Hori dezen nuen. Ostia, beitu objektu handun da honor. Ostia, ze deskubrimentua. Eta horrean hundik. Bestaldetik. Kuadrillan etorri dira.
arkeroa moitu inda. Jode, bosia iritsiko alna izagunen baten. Ja, 5.000 harima, berriz begiak dirdirka. Korrika egiten du, baina arraro. Bueno, dana pasa al día. Es que ya 7.000, la ostra. Parean da erdian a la convención de Ginebra. Jaja. Parranda erdian. Parean da. Listo, ez dut idatziko, ezin dut. Ostia, gaur zeetanok behatz retxontxok intzabiltzate, ondo idatzi ezin da, edo? Hemen zen badaude. Bat horrela, atzetik. Me caben dios. Hostian beste bat. Hostia! Emango nago. Joder. Ze kuadrilla gorota garria. Laugarrena! Joder, hostia. Ilargi, Pontevedra ere olako batetik sortu zen. Ostia, ze zaila da zonalde hau? Neikoa edo? Zu bakarrik sartu zara zuloan. Ja, baina zulo hortzeon, Ni sartu inaiz, ados, baina zulo hortzeon. Nere zuzentzaileari esker. Horla sortu zen Pontevedra. Ostia! Ostia! Hemengo desagertu inda, ja! Ahí va la hostia. Hau ez, hau handik ez. Ona ilargiren estrategia. Ba, estrategia honekin segirko dugu ez, bestela ez que ezin da, speedrun ezin da hien. No, igual posible da, nik uste titen nula, Baina, gaur ete datetzen. Beraz, ikusita. Ja desagertzen hasi diala. Harin masko degoen jokuan, ezin dugu despisteikin. Mega bendio! Ojetu badago zuaren aurrean. Jokoak gupida hartzea, edo zeo zer zegoen, bai, ikusi eta uketz, ekaitza. Baina niz atrebitzen juten ze erreingo naiz. Koldarra naiz. Me caben dios! Hostia, es que ezin detil, ze harin mapila uket. Hostia! Ez! Ikuste zuen, beldurrak intze gaizki jokatzeten. Ikaitza, baina zua dago objektuaren aurrean. Norbait. Boa, salvada. Hala izan du, zuen aurrean objektu dago, eta norbaitek erantzun dio, baina zua dago objektuaren aurrean. Boa, salvada, ona eta zio... Ezingo nuke jolastu. Ate, alko zen nuke, Gukita bali modu zetik ez. Seguru joku zaila jokatu dituzula. Hau ez da, zaila da, baina... Pazientzia behar da, hori bai, pazientzia behar da. Ez, ke ba. Pazientzia eta gogoa behar da. Ba, niretzako apasionante. A ber, kuadrilan etortza izkigun. Handator bat, Kontuz, arkerot, erramatu arkerorrak. Hosti. Zaila bada hartzeko. Agian iten jugoso bada, Saltokoa jartzen naiz The Lastekin, honekin korrika etxetik. Bai, nire bai, The Last of Usekin nik, bueno. Ez que The Last of Us oso nada, Oso nada, nik... Flipa beno. Osa, personaje zen nola sartze zean, personajen azalen, hemen personajeik ez dago.
Hau beste historia da, desberdina. Hemen ez gola bizi. Beste estilo bateko jokoa, era bat. Hostia, Last of Usekin nik, bai, bueno... Eske oso identifikauta... Personajen azalen sartzea, eta... Kristona. Por cierto, zemuz dijoa, abin pasartea iritsi zinean, ez? Hai altzea, ez beste joku bat zutan nahitu zea, ez? Stray, eta... Deskantxo bat hartu zuzta. Tipula zalduraren DLCera joateko giltza da zuaren objetua. Venga! Venga, norbait! Hori ez diazu kolauko, Abirekin, bai. A ber, hauek ze? Venga, ba. Ole! Bestaldea! Ai! Harimak! Hartu! Uah! Hartu ditut eta segidan akatu inagoen, mekaben dio. Txantxetan nagoela uste du. Ba, garrantzetsua. Hartu, segizuta. Ai, ez, Ona zu mutil. Aristo, 2007. Nik pentsatzaten Aristo altzea. Aristo. Ona zu mutil. Harimak berriz bertan. Gio krmbe. Peperte peio. Horrelako jendea behar du Euskadik. Emaiok. Kaixo Peter de Peio. Piper? Kaixo, ongietorri. Ongietorri ikusentzule berriok. Hemen gabiltz. Gozatzen eta sufritzen. Kaixo Aristo eta Piper de Peio. Ongietorri... Piper. Bitu desartzen nahi dira guain. Gozatzen? Bai, Uste baietz, ez dakit. Peter eta ez Piper. Haha, Piper honi. Bitu desartzen nahi dira. Oso gozagarria. Piperrak tolasoak motel. Peter de Peio. Ongietorri. Hostia. Jode, zenbat, ja juntau dira, hemen, hogei. Tolosakoak. Piparrak, ibarrakoak. Zanaiko zenon. Hostia. Tolosakoak, nongo azea? Aristo, ez nun uste, uste nun beste Aristo bat zeinala, ikustatez ez, galdera horregatik. Benetan ezautzeten bat zeinala ustez. Usten nun. Ni, mantxe lehazpin bizi naiz. Ere zarauztarra eta urretxu zumarra gatarra baita. Zer utzen? Gipuzkoarra, laburbiltzeko. Eta zu, Aristo? Ui harimak. Piper goxoenak eta barkatu baina Nafarrokoak dira, Pikillo. Ze kalean? Eta numeroan? Bueno... Hori atresentzia hundi da, Aristo. Aurrena zuri buruzko datuko memorko izkiazu. Jakiteko etzela polizia, edo... Aiba, jende behio. Urju 79. Aristok asto zakila du. Bueno. Polizia Nacional Oficial. Non zaude? Ze joku da, Dark Souls 2 da joku bat, Daniel Goiko. Peter, a ver, nundik azaldu zeate hainbeste? Zertzate, botak edo? Bota jantzita altatozte edo? Zesatek, nire guztan indakoak oberenak txikito. Ez ahaztu kreditu txartelarekin atzeko 3 zenbakiak. Bueno, nik galtzen nahi naiz, Peter de Peio jajaja. Zakil horrekin magia egiten du. Inazio 14. Bot euskaldunak, euskal trolak. Kuadrilan etorri zaizkigu lagunok. Eta nioen deskonzentrauta nao. Oso kontzentrauta neon lagunok. Eta guain, guain arnola segitzetan, joko oso teknikoa. Hemen, txaten aktiba dauk edo. Nik bidali dizkiet linka.
Ondo, Peter, ondo. Hortik bera ezin zara joan? Barkau, ez. Ez, hau, eozen jebialdu linka, hemen sartu leike, ez da problemaik. Zu ondotik eskuinera. Bai, bakit bidea ekaitza, baina ezin detanak kudeatu hemen konversazioak. Bueno, kuadrilla, ongi etorri. Daniel Goiko, Peter de Peio, kaixo, Tasio zupen hau zue. Hemen nabil, zintzota jator. Aupa, orain bai, komunitatea sortu dugula, trollak dauzkagu eta guzti. Bai, kuadrillako gea, Peter, Aristo eta Inasio. Daniel Goiko, aupa kuadrilla, ongi etorri. Ongi etorri, Tasio zupen hau zue, hemen aitzen naiz. Dark Soulsen, hau Dark Souls bia da. Eta bueno, beste gabe, hemen euskal komunitate txiki bat badago. Baitetik iritsi zatez, zueke. Eta ongi etorri gurera. Konzentrazio pixka behar detoain. Mendator beste hartaburua. Harimak zaindu. Eske problema hor beko pasarte hortan dago. Ze bi arkero daude alde banatan. Claro. Arkoakin akabertut distantzira. Horra juna horretik. Claro. Kontuz. Arkoakin bai, koldarren gizan jokatu berra dago. Eta Peter de Peio eta lagunak ezin leika jolastu euskeraz. Nik dakitela joku hau ez dago itzulita. Koldar team beti. Ona Tasio euskal Twitch komunitatea onditzen. Minecraften posible da. Ja, bai, eta joko askotan, gaur egun hor kiston lan egiten nahi dira. Hainbat euskal gamer eta kiston mugimendu hau, joku euskeratzen. Nondik iritsi zate Peter de Peio, Daniel eta Inasio? Nondik ezautu zuen hau? Kuriosia da ez, beste gabe. Arkoakin, bihar arte egongo zara geziak jaurtitzen. Bai, pentsatzen honek gertako zala bai. Peter de Peio PS lauen nahiko zaila da. Ja, PlayStationen zaila da, ordenadoreko jokutan bai. Egon diala euskeraketak. PlayStationen bai, badaude batzuk. Baina, bai, holako joku zeatan zailagoa da. Zolako enpresa kompainia mundik dianen pentsatzet ez dakitu zumenik, Baina, bueno, joko euskeratzea guai lehok, gainez dauke testu asko. Ez litzake oso zaila. Bueno, tonto bauk, objetutan da hola. Gero izketan da ez, baina objetutan da badao. Bueno, askoz joku luzo gitzuli ditu, Gure komunitateko itzultzaile bikainek. Hor berare bidea dago. Ez dauka testu asko. Norbaitek, Gizton parrek. Ni hasiko banitz itzultzen enuko hori izango igual, Bombita? Eukiko aldu bombaik. Ostia, beldurra mateit, Abixeu norbait balin bat horre. Hemen ja, hau ez behar. Bombita! El bombita! Euskaldun du rama de antaño fragante bezalako itemak. Zitalkok automatikoki itzultzen ditu itzultzaileen neuronalarekin. Ja, te digo, hor kriston lan egiten nahi da Zitalko. Hor kriston nobedadek daude. Nik uste Discordek o zerbitzari euskaldun bat egin beharko genukela. Badao, Peter, badao. Norbait txatean do. Jaja egia. Ze esatezue? Bai, badao. Nun, gamer hauntxia, ez? Hori hobeto jakingo hemen txaten dauden lagunak, nien naiz Discorden ibiltzen, ezakit zer da neoz ondo. Baina, badao, gamer hauntxiana. Peter de Peio, badago, nun. Tira, utziko zaituztet pikutara noa. Norbait oainez joan. Gamer hauntxeko Discorda erakutsi behar diula. Peter eta lagunei, ez dut aurkitu. Discorden ibiltzaten adiskideok, jakingo zue hori nun da ono, ez dakit link bat bialtzea da, nola da nosuntua. Ai, hostia, naztu naiz objetuz. Baina ondo ina esaten nik, ondo ina. Bueno, ondo ina. Egongo ala pentsatzet? Peter,
Game erauntxi eta elakarrekin... Game erauntxi eta elkarrekin jolasteko konplota. Barruan nago, baina guztet hobeto indaitekela. Ba... Bueno, oso irekita dago komunidadea... Me caben Dios! Me caben Dios! Okarreko zei eman diot baina. A ver, barkatu, Piskat zentratu inberdet. Hor daukezu Discordeko zea. Konpota, sagarrekoa! Elkarrekin jokatzeko konpota. Nik uste, a ver, game erauntxia... Osea... Peter, zuk idea balin bauzkezu hobeto egiteko, game erauntxien oso ondo hartuak izango ja, inolako zalantzarei gabe. Komunidade irekia da, eta beti da jende berria sartzen eta gauzak aportatzen. Beraz, ongi etorri, Peter, ongi etorri. Zure proposamenak gustu haituko ditu, Discorden edo dana dalakon. Hor dago, Discord. A ber, ez dago gaizki eginda. Ateneak dio, ez dago gaizki eginda. Peter, ez dago gaizki eginda. Salto ezkerrera ojitu dagoela. Ja, bai, ikusi dut, baina oso salto arriskatua da. De hecho, nik uste handik ganin behar dela hobeto. Bueno, ez, hemendik ez da arriskatu. Baina, oain ezin dut hori... Oain ezin dut bizitza jokau, zehain harin mapila eusket zai egaitza. Bakoitzak gustu ezberdina euska. Zateko ateneak. Hori da. Ez da hola gaizkein da. Gusto ezberdina dela. Peter. Horregatik, proposamenak bota eta zerbait egingo da, fijo. Gutxienez badago bat. Hori da, peio, hori da. Peter. Buf. Bueno, bihar arte. Launok, haula da, bihar arte. Ez oso tipo arriskutxoa gaur aurren dauna. Eta ikusi zuelen, nola bilena izan, beraz. Eska trestea hola biltzea, koldarra, bakit. Ez nabarro, baina... Bueno, ematunez norbait junda, agur norbait, ondo bili. Eta, bueno, ba... Kalabera seduktora agian eta erakarri. Baina, ba, erakarritare hola biliko naiz, Ze ez dauket hor bera jisteko asmoik. Orduan distantzik ez dit. Ez kikildu maiok. Arruarteren lagunak zarete? Peter... Inaxio eta Daniel? Arruarteren lagunak altzeate. Atek usaitu du, zoze. Usaitu du. Zuen jatorriari buruzko datuak dauzke. Ostia, Goitik eroitzean tipe joiak non daude bain. Gaztetxoa direla pentsatzen dut, horregatik esan dut. Susmo hartuta da batenea, zeintzeaten. Lagunok. Ostia, bain kontuz, oso. Gezi bat eta hilda nago, Kabenzot. Eska behotu naiz. Ikusten duzu, salto egin behartzen nuen. Ekaitza ikasoin izan manio, hobeto biliko nintzen. Redioro. Hori guzti gertatzen zaien, niri barne. Zure buru ikasoin izan bazenio, hobeto hiliko zinan. Ekaitzari ikaso egin beharko nion. Beitu, hemen jazta hogin hor. Zuzeneko hasianetik 3 ordula orden damakit leku igualen bueltaka,
Aize ona naizen kopon. Alaxe zeate. Ona. Ona. Ate, eta zer zia ere, bai. Baina zeatik esate zenun. Ate. Beste gabe, kontura ointzea momentu honetan, edo... Ekaitza mila ezker zuei zerzi, jaja. Peter de Peyo. Inbeharko zan Euskal Gaztentzako zerbitzari bat. Peter, zuek sortu, ez? Zateizu bateneak, bai, inbeharko zan. Ados no, Peter de Peyo. Baukezu, ideia bikaina uzkezu. Hori argita garbi. Hori argita garbi dago. Ados no. Tu digo, Peter, hori nik uste zuzeala pertsona hori sortzekoa, Bai, gaztek... Gaztek fuerte datoz, lagunok. Gaztek fuerte datoz. Peter de Peyo egin, gu gazteak ez garaia da, berandu ailegatu gara. Bai, hemen pixka zarkote gabiltz, Peter, orokorren. Orokorren, Nik uste norbait bastante gaztea dala, nire junda. Esan nahi dut, ez naiz gaztetxoak, zuek gazteak, esan nahi dut, ez naiz gaztetxoak, zuek gazteak sortu beharko zenutela. Zuen gustuak ezberdinak izan daitezke. Media pixkat, goia, eske ikusten zuze zarragan ez dakigula idazten, teklauaken. Ez irakurri nire zuzen zailea. Ez dakit jendea sartu ingo dan, edo ez egia esan. Ba, asmatu inbehar, Peter. Zemat urte euskezuzuk, atrebentziaz pa, Peter. Nik 35. La verdad, por delante. Nik 35 dauzket. Egiten ez baduzue, 15, Peterrek. Egiten ez baduzue, seguro ez direla sartzen. Kaitza, hola jarri horik ez dago, gizona. Bai, Peter. Aurrea, Sortu olako bat, Discord, ez dakit. Ba, erabiltza zuena. Gaurrengo aztek interneten erabiltza zuena. Sortu eta zabaldu. Horrek arrakasta izango, seguru. Gamer hauntxeko adiskidek lagunduko izue. Laguntza behar balin bazue, klaro. Igual ez da zu beharko. Peter de Peyo, ui, ze potxolo eta gazteago ere, A ver. Jode, ze txarran tramo hori, Uf. Bueno, ja utziko dut. Noski baiez, animau sortzera, esatizu hilargek. Bueno, ja utziko dut, baina hemendik aurrera ate pitonisa deitu. Salto! Kaitza, ezin da salto egin. Aberatxa naiz, eta ezin dut hola nire ondasuna jokatu. Gero ingo salto. Peter de Peyo, bai, zuek sortu eta mugitu zure adineko entzat. Ezin dut esan arrazoia ez daukazunik, baina ez dakit. Ez Peterrek ez du garbi ikusten lagunok. Ez du garbi ikusten. Zeu ze gehiago behar du, zeu ze gehiago. Jode... Ke marron, Ke marron txoko hau, Buah... Kristo marroia da txoko hau. Salto, ekaitzak berriz dio. Lan handia hori bai. Peter, nik uste... Hortxe aukezula, ide horrek aurre egingo bula esango nuke. Ez da Discord sortzea eta listo. Klaro, gero, zabaldi merkoa sare sozialetan, eta... Holako historia. Horreatik, Atenea, horreatik. Beldurra auket horrean jisteko, lagunok, beldurra. Zure manager de konfiantza hemen, Peter de Peyo. Barrez, Peter, barrez. Deitu Peterrek ze ekimen dauken, Hemen naizegu idea komentatzen, bere laguna Gineasio eta ja piraudea, baina Peter hortxe dago. Eta idea burun dauke. Zaila ikusteko, baina burun dauke. Determinazio dauke aurreiteko. Peter, eutxi, Peter. Eutxi. Komunidade bat sortzea, zure ardura da, Peter. Zu bakarrik izango zerri lortuko una. Peter, animo.
Ni berdin nao hor bera jisteko, bitu. Ni bai zaila ikustatela hau. Ostia, eske ze, hemen truko batean behar du, ez? Hola eta hola... Eske... oso zaila ikusten dik hau. Kaben dioro, Ah, eske ikustezu, jardil da nao. Ah! Buah, nahi gabe bosea sartzen hasi naiz. Eta harimak rekupera ditut, baina alperrik. Jode. Diskorda sortzen nahi nintzen, baina gero gogoratu nintzen game erauntziaz. Hahaha. Ai ama, hahaha. Buah. Oso zaila kontua, oso. Gauza bat inberdet. Tasio eta lainoa. Bat hor beste speedrun bat eriotzera. Peter de Peio, beste bat egin, hori ez da arazoa. Uix, ez da arazoa, Peter. Nahian jaindezke. Batematek triunfatzegun. Igual ja triunfatzeu gaimerantxoko keskeztak egite. Genik Discord... Vale, humanidadea lortuet. Beitu tasio ze levante dago noain. Ze levante. Sandaliatan hori bai. Realidadeko tasio inoiz gazte ez ditun oinetakok. Nera nahia game erauntxean parte hartzen zuen, baina ahaztu intzait nicknamea. Bueno, gero idatzeko du game erauntxeko telegramen idatzekoet. Gaur, game erauntxeko norbaiten anaia, Peter de Peio, gure zuzeneko nibili da, gustu asko. Eske Discord beste batekin jolasteko ongi, edo komunidade handietarako, baina besteok gutxitan. Euskal Gamer hor... Me caben Dios. Jode, ze eskaz nabilen gaur, Euskal Gamer edo horrelako zerbait, zala. Euskal Gamer. Baina hori, esan nahi duzu, nicknamea Discorden edo... Ni pixka galduta nago, Peter de Peio ideiarik ez, Discord neure bolara erabiltzen dut. Eske Discorden... Beitu Discord nola dago, nik ez dakit zer dan, entzun dauket, baina ez dakit oso ondo zer dan, gazea portatzen. Ate, bere bolara ibiltzea, beitu nola gabiltzan, Oso gezki gabiltz. Painten indako intro batekin. LOL jolasten. Ojo! Ez dut, ez game erauntxea ez ezertan idazten. Beste batzuetan bai. A ber, zure naia Painten indako intro batekin LOL jolasten ibiltzea. Baina hori ze, Twitchen, esan ez du? Ez que nik Discorden Twitch bezalako emanaldi egitea baita, ez que nik Ez dakit YouTubeen, bueno link bat bialdu dugu, ez, Peter? Aurkitzezun zure nahian YouTube kanalaz interesante izan leike. Peter de Peio, galduta total orduan. Atenea galduta, oso. Eta ni bitarten, leku igualen orduet, Jarri linka txatean. Keba, Discord. Gameren Skype bat ezelakoa. Kanal handitxoak bai, baina hori ez. Ez eta aurkitzen, jajaja. Pena da, Peter. Zautuko goneko guztua zure nahian jarduna. Eta zuk ze, ez aldezu Twitch egiten, Peter.
Horregatik galdetzen dizuet. Zuk ez alde zuzeneko ikiten, Peter, edo gameplayen bat, edo? Ikusi ilargi nola irakurri daitekeen txata eta aldi berean jolastu. Bai, baina gaizki. Bi gauzak erdipur diten. Gaizki irakurtzen, gaizki jokatzen. Iten nun, baina ez euskeraz. Eta zertan jokatzen nun, Peter? Zein dira zure gustuak? Terraria eta Rocket. Ostia, hor reflejoz nahiko bizkor ibili naiz, Zapolitxanik esatea igual, baina nahiko bizkor. Orain inoz baino hobeto. Salto. Gaitza baina kontuatzea, horrea salto italimat gero noan joa. Eske hori da, asuntoa, harimak hor dauzket. Eta itaitut rekuperau da hiliten naiz, bakit. Tonto nahiten nahi naiz, baina zirkulo hortan zehatuta nao. Gurpil zoro hortan sartuta nao. Gero salto berriz, ezin da. Hemen salto bakarrik, behitu salto nola itean hemen. Ai, ez zetin. Behitu ze salto itean hemen, joder. Ostia, ingo aldeu salto txukun bato. Hori da hemen itean saltoa. Bi. Bai, ezkerra. Zein azaldua bain? Nundik ezi hori? Handik. Berentzai tipe jori. Ezkerra pasabide bat dago. No jodas. No jodas, ekaitza. Nun. Arima horta inberda salto tego pasabide bat dago. No jodas, Broma gutxi, Engainatu gabe, Egin salto eta ikusiko duzu. Seguru? Ekaitza. Kaben dios, Ni engainatu gabe, Salto, fidanitaz. Dark Souls pasabidez josita da motel. Ze beldurra, A ver. Salto... Ba, Hortikan gero ez dago. Noa salto egin. Hortik gero ez dago noa salto egin. Hor azpira. Saltatu ezazu. Gero negarrak. Bai, gero negarrak. Bakizu ez ematari mauzketan hor? Ez que zuek gero ez dituzue DLC pasau behar, baina nik bai. Claro. Baina ekaitza, zuk joko onta jokau aldezu, hori baldakizu. Ostia, horrazpin palanka badao. Nola zan? Palankan izena nola zan? Nola zan euskeraz palanka, aztu zaitela? Ostia. Ostia, palankita. Hartu harimak, katu eraztuna, erosi eta salto. Palanka, katu eraztuna jaba auket. Manubrioa, zataga. Zataia. Ez que, a ver, ez dion nahi ikaitza ikasoi, baina egia da ze hortatik ez nijola inoa, bide hortatik. Ostia, eta ite balin maet, harimak hartu eta salto. Baina ez da beste alture gilargi, ez da problema. Harimak hartu eta salto ingoet, venga. Venga. Ala, cuadrilla. Ai. Baldator baten batu, ai. ¡Hostia! ¡Ah! Me cabe en Dios. Ufa. 26.000 harimakin nola nabilen. Caben dioro, Bakizu zingoetan, ez da? Bakizu zingoetan, ez da? Ui, arkerua. Jak.
arkero! Uff! Uff! Lagunok, ze uste zuen? Etxean, hijoa! Etxea! Esango diazu, salto inbertzer untazio! Salto inbertzer nun! Baina, 26.000 mauzket, eta responsabilidade atzu dauzket, ume atzu dauzket ez teko, eta, hombre. Ez, ondo. Guantxen, hijoa berriz horre, alasai. Venga, txalo... Goldar Team. Juko naiz, kaitzak esaten objetu horta jungo naiz. Baina... Aurrena hauen beharra zen. Indar biskatikoko deu. Eta berriz gehatzen naizen batekin, 12.000-akin, hostia, 12.000-akin. Con la turra que te he dado, si no vas. Eta zen baitu, eta 13.795. Ba, objetun bat izango dugu, harimakin edo, ez, bai, ez. Ez. Ba, venga, berrize. Berrize. Jun, 13.000 arte iritsi. Bi tipejo... Hostia, maiula jo naiz berriz. Bi tipejokin jamengo igu. Eta berriz beste nivel bat igo, eta orduan bai jongo naizela ekaitzan objetu zarra horta. Goazen... Zortan bizia laurak eta laur den. A tope. Hortura noa, orentxen ator objetua nola hartzen duzun gainbegiratzera. Ondo. Ostia, gertu daukezu hortua ordon. Gara, hau da desagertua. Baserrian nago. Eharra, igandeko plana. Ekaitza ze gustora... Objetutxo bat utzi guga. Guantelete batzuk. Eta... Ba, listo. Beste objetutxo bat. Beste guantelete batzuk. Eta honekin bagoaz berrize. Ba, hor beste batzen, baina... Berentzait. Berriz, beste txeta txiki bat, eta orduan ja, libre izango naiz, tontakeridanak egiteko, Salto... Piskat petrala daula ebiltzea, baina beharrezkoa joko ontar lagunok. Vitalidadea gauko eta piskat. Bearer, seek, lest this... I knew? Zer, saltzen honek, bombak. Bombita batzuk igual.
Igual ondo torko zezkite, edo kutsillo batzuk. Bomba gehiago. Thank you kindly. Vale. Vale, venga. Zalantzak, bueltan naiz. Bueltan deu norbait. Ongi etorri berriz ere. Norbait agur. Norbait bihotz. Kaixo berriz. Ole, norbait. Norbait, erakutsiko izun dola hon asuntoa. Nivel, 101. Aguante, 89. Ezin dio troleatu, gaizki sentitzen naiz. Dalmatak bezala. Eunda bat, dalmatak bezala. Zeatik ezin dizu troleatu? Zeini? Bate. Norbaiti? Vale, eske ezin dut, nahiko nuke speedrun gisa jun, baina ezin dut, eske ezin ezkoa, ez? Hauke gau desagertzeko garaia, Jo, bagien mereziduna nahi izate. Troleatu zazu, lase asko. Epa. Zerra lortu da horrekin? Takit. Bueno, venga, horrea saltoin behar daula. Baina boina ezin dut. Boina ezin dut. Salto... Baina goitekin berda, ez? Eske bain jetxi naiz hori da asuntoa. Hori da problema. Hemendik ezin dut, berago dago. Segurago dago baina. Salto inberdetan goitik, eta horrean nola igotzea noain, baztakit. Omen dago bide bat, baina... Hemen zer dago. Biratu behar dago. Zea miente daun. Bueno. Arrazoi bueltatzeko da item hartuta gero. Vale, gomen. Fragmento grande de titanita, ondo. Uso de dragón petrificado. Ondo, ez da gitzartakoan, baina ondo. Baina dana ondo. Bale, hemen barrun dana zua ze onda lortu dukentzea. Epa! Matón a la vista. Ze pasau da? Ze pasau da hor? Nola leike? Por cierto, ilargi atenea, norbait. Nire daizkide maiteok. Nun sartu za, hori ez egin, ilargi. Apuntetan jarri, hori ezin. Norbait ilargi eta atenea. Galdera uzket zuentzat.
Ez dakit danok zaudeten Twitchen afiliatuta. Bakit Ilargi eta Atenea baietz. Norbaiten kasua ez dakit nolakoan. Bota. Ez dakit Peter de Peio eta bere lagunak arpidetuko zian. Baina ala balin bada, arpidetu balin badia, edo beste norbait, ze bi arpidetza falta dituzkian 50 iristeko. Eta okorrez panago, afiliatzeko behar dian numerok bauzkedia. Baina, ez dakit, afiliatzea nahi deten edo ez, o komeni zaiten, o... Galdetu berri zuet, norbaitek dio, ni ez. Galdetu berri zuet zein dian afiliatzen alde onak. Ze txarrak zein dian bakit. Bueno, ez dakit hola. Jarraitu arpidetzea hemen ordainduz da. Ah, bale, hostia, bartu, xurpe. Bai, barkau, ez dut ondo esan. Ustez bez familiarizazio duketen asuntoakin. Hemen zeuze pasau da! Zubie... Anuntzio sartzeko beldur. Hor zeuze pasau da, kontu duzate? Zubia guain paren daola. Movida. Eriotza pasau da, bai. Bai, anuntziok... Arpidetze bat... Osa, arpidetu, joder, txoine, tasio, ba. Afiliatze balin bazea, anuntziok azaltzea ja nahi eta nahi ez, edo afiliauleik eta anuntziok ez jarri. Hori da nere galdera, baina kasu hortan zertako nahezu afiliatu, dirua irabazteko ez balin ba. Hori galdera hona datazio, zure buru batzat. Ba, egia esan, aldatzen dena da, emoteak jartzeko aukera eta dirua irabaztearena. Nik ezin dut afiliazioa lortu, baina ahal izan da ere ez nuke lortuko. Ez, desaktibatu daitezke ustez. Kendu ditzaketzula uste dut, baina ez nago ziur. Nahi bazu bakarrik jartzen dira anuntziok. Ados. Lagunok, ados. Ordun berez afiliatzek desbentajaik ez dauke ez, nahi ez balin bazu, anuntzio gabe. Zanaet, afiliatza zer da, Amazonen zapalkuntzan aurren men egitea? Ez dara ez? Ja, niri ilusio gintzitzaidan, eta lanik gabe nagoenez zerbait etortzen bada, bazen nahi dezu esatea, eskertu, ba. Edo jokutxoren materosteko. Hoi da, ate. Hoi da. Sobran ez daukaula diruaz. Ja. Ulertuet, bale. A ver, oain hauak hemen darela. Hau beste historioa dala, ja, Asko aldatu dala plana hemen, Ekaitzan objetua, bai. Bueno, ekaitza txatea saltzeanen jungo naiz bere objetuan bila, ze bain batzan daola hartza balin baet, haze disgustu eraman gon. Ba, bueno, orduan pasako ditut pare bat egun desojando margaritas. Afiliatuko naiz, naiz afiliatuko. Hori zutabeko objetua, bai. Hori aizaite kaitza esan da esan, baina, garo, oain ezin dut jun. Bueltan naiz. Bueno, aztia, jun beharra dut, Donostin noz jada. Ondo, Ilargi, ondo pasa. Afiliau, emango dizugu Prima. Ekaitza, a ber, ikuste lezu ze gertau dan. Palanka bat eman diot, moitu indet asuntoa, eta oain, ja, ezin dut jun objetu horta. Ikusi duzu, manibela berriro aktibatu behar duzu. Musik denai. Orain hori lortzeko trebetasun asko behar duzu. Vale, manibela, ez? Vale, bai manibela asuntoa. Venga, manibela zarra berrize. Baina manibela imate baiot. Bueno, ekaitzan guztok inberko ditu, bestela
Ez du pakeik izango. Ez dut uste berriz igo dezakezunik, bai uste bai etxe barrutik, zea, norbait. Ilargei musu, ondo basa. Ondo basa. Maniola, ezin zaio eman maniolai berriz. Lagunok, objektu hori hartzeko behandu da. Baina ezin da maniola aktibatu, ostia! Ba ez, ekaitza. Handik igual indeiket salto, Zonaldea garbitu ondoren igual indeiket salto. Eta, mendik jongo gea. Ostia. Lehen hemen hil naizela, nintzen guatzen. Zubia igo ez zu. Bale. Bale, norbait. Tipo gorra da, torre honean. Ezin. Ostia, hemen lerketak sortzitu tipok. Kontuz, Hemorragia! Ez! Ona. Bai, heriotzagatik, pauso txiki bat egon geha lagunok. Ostia, hemen beste zonalde bat. Asuntoa komplikatzen nahi da, Ez que hemen zonalde berria da, oendik ez horrea, zertak jumarat. Egi da, ja... Beste nivelo bat igotzeko harimak laizte izango iteula. Martxa hontan. Entzotz, Zet baina bukauko zonaldea, Zenbaten nago, ja amaika mila nago, eske... Kizton txeta darrapatzen inez leku hontan, 14.000 baitut. Eta ekaitzan guraria ezin bete. Amez gaizok ingo ditugu objektu horrekin. Ai. Oso txarto. Uste nuen bazet horrela. Vale. Tipe jonen arkua lortu dugu. Nola deskarri laudan trena. Si lo sé no vengo. Salto hori bai. Tasio. Istripu bat izan da, bale? Zotz. DGT, hostias. Hemen jazta oinor. Dena gakau ditut, egun aldiz. Eske, orduta hogei goaz leku hontan jendea hiltzen, Ja ez daukiak hemenik berriz azaltzeko.
Oh, beldurra, beldurra, beldurra. Ba, ondo iruditzen zait hori jendea berriro ez agertzearena. Bai, nire bai, ondo hau. Nik ustet berez ez dela guri laguntzeko intentziokena. Baizik eta ni bezalako arratoitxok ez ibiltzeko hemen buelta eta buelta eta buelta eternamente txetatzen. Nik ustet hortako dela. Gero DS3an kendu zuten. Oh! Me cago en Dios. Es que eskutua jarri dut, baina estamina gabe neon igual, horretik sartu da igual gezia. Me cago en Dios. Gero Dark Souls 3an kendu zuten edo ez. Nik uste baietz, nik uste Dark Souls 3an hori ez da hola. Nik uste hori hau gertatzen bakarra Dark Souls 2 dela. Bueno, ez dakit. Parrelatzak, Ekaitza? Dios. Dios. Lehenengo gezika sartuko zaigu. Bale dazio. Ez nengoen begira zer gertatu da, ba, hemen neola con un hilo de vida eta gezi bat sartu zaitela estaminek ez neukelako. Bueno, berrentzait arkero hori, etxean, 12.000 eusket, bueno, igual hauak haukoetz, hola. Hogeita lau milakin nago. Ez bueltatu zutondora berriz, koldarra. Jode, norbait. A ber, gehon nijo, mehora, DLZ eta hor borroka gorrak eukitzea, 14.000. Xurpe, 28.000 berko nituzke. Bale, naiz bueltauko. Zea, jungo naiz. Hueso de regreso batekin. Jak, venga etxea. Hola da, norbait. Eske bakit espektakulo kaskarra ematen naizela, baina lanen nahi naiz etorkizunen fruituak jasotzeko. Estatistikak ez dira garrantzitsuak. Ja, claro. Ja, ez dira garrantzitsuak, ezke ba. Ez egia esategunez ez, ja, 100-etik gora txetatzek ez dula, inbeste aldatzen asuntoa ez. Ja, geota gutxigo igotzeizu ez. Baina, bueno, niretzako logroa da. Bearer of the curse, seek lest this. Zenbat igotzeigo. Aguante. Igotzeu, eunda batetik eunda bira. Ez hori nivel orokorra. Energia, eunda goita malautik eunda goita maustea. Vitalidad. 1500-etik 1520. Hori gutxiko da. Jokoan dauden estadistika honak vitalidad eta adaptabilidad dira, eta horiek ez duzu ikutzen. Bueno, esaiatzu ba, ikutzeko. A ver, adaptabilidad igokoet.
Hori zer da, korroketa itetenen ez golpea jasotzeko? Gomendatzea zago egotzea? Nor? Bait? Batabilidad? Bai? Zuk uste? Norbait? Oain, efektu edukiteko punto piloa jarri berko dizkiozu. Batabilidad? Ba, pila bat igutzeko ez no, prest, Vitalidad ya no ve. Vale, venga. Asuntoa ya marmilakin nahola. Ta... Ta berditut... 14.000. Nik 50 puntuekin ikusi nahi zaitut joko amaitzen. Vitalidad 50 puntuekin ikusi nahi zaitut joko amaitzen. Orain 10karekin kakati berriro. Bai. Bai. Egi da. Eta... gurpil hortan sartuta nago, ordu terdia makitola, Baina zamatxeta nahi zen. Vale, mendik aurrera vitalidad ego gara etordu norbait. Venga, ba. Salto egin gabe. Ja. Egi da. Baina, bueno, ja kontrolatu duketzun aldea, baina salto ingot. Venga. Gablan deal. Gablan wheel. Penagarria. Horrekin norbait esan idazu, esate idazu beste gabe animatzeko, eta gure arteko kodigo hau aipatzeko, edo gabelaren ajumoreko nukela gauzak saltzea. Lotxagarria. Tamalgarria. Ez. Ondo jokatzea ditzaio. Souls baten ondo jokatzea honi ditzaio. Epa. Bar. Harra ezagun tragoska bat. Ostia, hor beste arkero bat. Dios, ez da pakeik ez dago, etxontan. Mingarria hori, mingarria. Dios, eta 12.000 nago ya. Ez que berriz koldarre naiz. A ber, asmoa neuken bi horiek akau eta gero salto, ekaitzan salto aiteko, baina... Zin izan dut. Ez que atzetik harrapau diot, baina ez dio atake bereziein. Atake berezi batekin ja... Tipo hiltzen hunda, gaina bitarten salgo dut azare. Atake berezieiten naizan bitarten gezik ez da sartzen. Venga, vuelta berrize, venga. Bueno, zuzenako bukatzeko behintzat bosea jomarko dugu. Bukatzeako. Bestela. Penagarria, lotxagarria eta tamalagarria izangoa kontua. Hola. Hosti. Me cabe en Dios. Guau. Lasaitazio zonalde hau ala joaten da. Lasaitazio zonalde hau ala joaten da lehenengo aldiz jolasten duten pertsona gehienekin. Ikusiko zu gero hilargi. Bai, eskerrik asko animokatik norroi, baina kontua nik bigarren aldiz jokatzatela zonalde hau.
Hori, enaiz goatzen lehenengo aldin ze kristo inun, ikusteko izango zen nola egin nintzen lehenengo aldin. Ostia! Beste tipejo bat hemen. Baina zu agurea zara eta erreakzio motelak dituzu. Bai, hori da. Zaharra naiz. Zaharra naiz. Keitzai grazia rendi horrek. Bai, lagunok. Eman golpe. Berezikin, dios. Ah! Bale, bain, ekaitzan guraria beteko, Hostia, bai, tipo bokatza lima eta horrena. Venga, ba. Venga. Hostia, baina nola? Nola? Enaiz iritsiko? Enaiz iristen salto baten, Uf, en todo el kakas. Iristen naiz? Zuek uste iristen naiz dela? Nik uste ez, Nundik inbiaret salto? Mendik? Venga, ba, bai, saiatuko naiz. Oso zaila hori, Ekaitzan guraria labara erortzea da. Lehen nahi gabe ia lortu duzu. Ea, ba. Ba, karregila hon hartu. Mucho. Gran alma de soldado anónimo. Granjeas de sanguijuelas rojas. Kate horiek kolisioa dute. Ostia, galdera ona. Osa, kate horiek jo leiken, ez? Oh, mucho zupe, gaurko lorpenik hau deinain dut. Hori boss bat pasatzea baino bea izan da, Ostia. Hueso de regreso asko gastatzen nahi naiz leku hontan, Eta ni nahiko xurra nahi zola biltzako. Oh, zabaldu ezingo duen kofre bat. Ikusi duzu zeinen erraz jeitxizaren? Arrazoi, egaitza, arrazoi. Zemat komeri bilituten horrea juteko. Jada ez da tamalgarria. Venga. Venga, txea. Vitalidad, guazen gora. Eta ja, bosean ijoa, Hemen bai, Nivel batigo, txorradilan bat erosi eta bosean ijoa. Berriz da tamalgarria. Mayulara. Dark Soulsen ondo jokatzea da. Dark Soulsen ondo jokatzea da tamalgarria, ez ni. Ez nire jokabidea. Venga, venga. Bearer of the seek the lest this. Vitalidad. Norbait ikaso egiten hasi gara, balako baten. Ez duzu objektuak zer egiten duen begiratu ere egin. Ostia, Arimak zean. Arimak zean eta bestea zertzan, hueso de dragón, holako zoze. Gran alma de soldado anónimo, ez detena guain kanjeatuko. Arimak eta goxokiak. Eta bestea zertzan, ba? Arimak eta bestea grajeas de sanguijuela, no sé, que. Grajeas ez dakizerrenak. Iepe, zainu, ongietorri. Ongietorri. Venga, biltz, kriston zuzenekoa, kristona. Ole, farros ba, duketor. A ver, grajeas hori. Zuen objetutxoa. Grajeas de sanguijuelas rojas. Aumento temporal de resistencia a la hemorragia. Gustoa? Kristona, bai, kristona. Zuzenekoa, kristona. Grajeas de sanguijuela rojas. Hortxe dago. Hortxe dago, bale? Venga. Oain.
Txorradan bat erosi hemen. Adibidez, Gema batzuk, beti bezala. Zea. Hogeita lau bomba! Hogeita lau bomba! Venga, bombita! Bombita! Hogeita hamar dauzkadia, bombita! Bomba! Ze martxa, estainu. Oain bai, bosean hijoa, Ordu eta hogeita amasei... Berrogeita metroko tarten, ordu eta hogeita amasei minutu pasata gero. Kriston egiten. Bosean noa. Egun da iruan dauken dibela, ja. Buf, zeharro naun. Oantxe litzake momentua probatzeko zea, Objektu hori zutan hartzea. Zonaldeu basamortu bilakatu eta gero. Hartu etela! Ta ez dut ikusi zertzan. Igual ez zuek ikusi ekezue, pause eman da zuzeneko stop motionen. Baina nik ez dut ikusi. Giltza! Giltza! Ostia, oso importantea ezan, beraz. Zonalde hontako giltza izango, baina lehen ireki ezin genuen ate bateena eta histori hori, ez? Behitu ze ondo. Ez asmatu zerrena. Ez asmatu edo ez asmatu. Lehen ate bat ezin nuen ireki, horrena izango da? Ez. Bengaia, zean adala. Tipulan armadura lortzeko adala. Venga xa. No jodas, no me puto jodas horren adala, Venga xa, boludo. Ikusi, L ez dela, ez Y. Venga ya. Zatu lertu hori. Ai. Azkar. Mingarria. Beste egunean, bombilla esaten nuen matea edateko, mobidari deitzeko, eta esan zidaten, bombilla, la bombilla del mate. Venga, demonio de fundición. Y demonillo. Bueno. Pinta de paquete, demonillo honek. Ez dio asko kentzen? Pixka bai, Venga. Laizter suba botatzen hasikoa, seguro. Hori izango bere rekursoa. De fundición versus de defunción. Leherketa dator. Ez. Ostia, emateko momentu azan da, ez iesiteko atasio, holdarra. Nahi ez nuen golpea atazaitor. Doble golpe. Venga, aurrea. Sendatu. Zutan zaude. Hostia, suba. Tenez kontura hau.
Hori emateko momentua da. Ez iestekoa, eta xo. Ostia, suartzetela berekin. Ostia, oain jazu... asuntua serio jarri da, Oso serio. Geota gehiago kentzeit. Bueno... Movida. Oain jago eta ikasi horretut beren mugimenduk. Ezin dut, al cuerpo sartu. Al cuerpo. Ah, al cuerpo. Hosti! Tipikoa kolpe hori Dark Soulsen, pun, eta hurra datzen zua. Bueno. Sasi itxura zuen, baina. Ai. Funtzionario de ahorroa. Igual hartu beharko nuke zuan kontrako objektu txon bat. Edo invokazion bat, ez? Lagunok? Zozartako, ezket 28 efigie. Zuaren kontrako eskutua edo... Ostia, eskutua, da. Eskutuak inen ez fijau zuan kontrakoa, no ez? Beste gainontzako gauza danakin bai, baina... Zein da zuen defensa... 75 jartzeuna, ez? Reducción de fuego. Vale, 75... Oen jarrita auketenen... Ostia, ba, ez dauketo baik, 75-zeko baino. Ostia, ze eskudo mierda eusketen. Arropa eta eskutua biak ditu honak zuaren aurka. Justu oberena zen. Lol. Bai. Norbait agian jokalari aldatu beharra dago. Ba... Zuaren aurkako defentsa hobetzeko moduren bat egongo balitz. Ja, norbait. Gaur, zuzeneko hasi horretik pentsau dut. Ez da posible izango Gablani saldu nion gauza hori berriz erosteko. Berriz erostea ez da posible izango. Hoi pentsau dut gaur. Joko askotan berreskuratzeko atal badago. Gablan deal, Gablan no baxis. Azkar. Kontuz. Bale, gezida botakoit. Eta botatzeitenen, barura goaz. Venga. Venga! Guazen harima bila aurrena. Hosti, hori... Eta bombita bat botatzale maiot tipe joni. Zer guzti funtziona okula. Horain atzetik ematen dizu lainoan. Ja. Nola naizen hilor, nik ez dakit nola naizen hilor. Buah. Hostias como panes. Hartzak bombita bat. Bum, ez diot ez errin. Ezertxo ere ez. Bai, badiruri izua dela beren makalunea. Molotofa piztu bota aldiozu. Venga, hor gabiltz, venga.
Pazientzikin. Uff! Ez dut kontutan hartu. Bigarren... hori. Fragrante, rama fragante, de fragante, antaño fragante alduzu. Bai. Hor gabiltz, zapla guztia jaten. Bai, bauket hori. Ostia, okerez banao. Ojo, ze esango izueten. Oso okerez banao. Tipo hau venenokin sensiblea. Eta, ez dauket armaik veneno inbuituta. Bueno. Suaren aurkako eraztuna dago maiula ondoan. Ojo, eta nik ez dauket eraztun hori. Ez dauket ez. Ez. Pastel, bosta edo horrelako mierda toksikorik ez duzu? Bombak beharrean. Mierda toksikorik literalki. Aber ikuste zuen. Ez que nik ez dakit zer dan. Pastel, bosta, esan dezu. Bai hori, resina de pino podrida. Hirugarren lerroan azkena. Hemen dago, aplica veneno alarma derecha de forma temporal. Vale, guai. Hori ekipatuko eta hemen. Bomba kendukoen momentuz. Venga. Hostia, oain hemen. Vale, veneno baukeu. Erretxeina usteltze aldaba. Anjoliz. Dark baten pastel bosta deitzen zen. Gero Elden Ringen zuzenean ezes. Anjoliz. Ongi etorri. Norbait. Maiula, zean, eraztun hori interesat zait. Maiula jongo naiz, esatea zon ondan. Venga. Bauket. Antaño fragante bauket. Rama de antaño. Ez. Rama de antaño fragante. Bauket. Zea bil, John Liz. Ze gizalarro. Nun. Dun. Norbait. Arkua zeharkatu. Brownie sin harina de calabaza. Hori. Aurra joan, hemen. Hortik. Brownie sin harina de calabaza. Goize. Aurrera. Mendik. Bai, hortik. Vale. Rama de antaño fragante bat erabilen un hemen. Eta biden aurrea pasau nitzan. Brownie normal bat orduan. Ez dakit zertu zaizan. Brownie eta kalabaza izen berdinean. Ba, orduan atzera maiulara. Si. Etzen kalabaza. Baina, a ver, koliflor zen. Zertaz eizate lagunok. El comidista, el país. Hostia, galdu inaiz. Hostia, galdu inaiz, me cago en Dios. Liadón, A ver, nuna. Hostia. Haien, atzera. Ez que txata irakurtzen egin nintzen. Eta galdu naiz. A ver, ze esatezue.
Brownie sin harina de coliflor y chocolate. Hori ikistona izangoa. Nahiko nuke protu hori. Nahiko nuke protu. Gainean ze dauket, Ostia. Ojo horrekin ze dauketela, Justo azalore badauket, sukalden. Eta... kakaoa falta izangoa nik uste. Ez dut sonatzen hor daunik. Eta brownie sin harina de coliflor. Ah! Ulertuet. Norbait nun da? Nun esatea zu dela? Oain ulertuet. Brownie sin harina de coliflor y chocolate. Edo brownie sin harina... Hostia, dei bat. Ez da momentu... dorre alboan emakumea. Vale. Dorre... Ze dorre? Ze dorre? Zer egitzezu dorre? Horri? Bai, hori. Faroa. Que estoy en el faro, joder. Ez da faroa, baina hori. Ah, hau! There you are. Baina saldu iteo. You even were kind enough. Sois ez dauke diruik. The only thing I can offer is pyromancy. Hombre, piromancia! Bueno. Eskua salduko oit, piromantziana. Nik harina de coliflor ulertu nuen, eta azalore irina existitzen da? Nik hori ulertuet. Vale, zan, brownie sin harina, de coliflor y calabaza. Edo de coliflor y... Edo brownie sin harina de coliflor. Ya. Anillo de cuarzo de llama. Aumenta la defensa de fuego. 2000. Be safe. Coliflor y chocolate. Vale, brownie sin harina de coliflor y chocolate. Edo brownie sin... brownie sin harina de coliflor y chocolate. Hello. Ez. Be Bai. safe. Bueno, bai, piromantzia berko nuke, baina saldu inon, gablan izaldu nion, bakizu nun erosi egiten berriz. Horregatik beste gunean ulertzen dizun ondo, eske norbaitek ulertzen hauintzat. Norbaitek, batek, ekaitzak kasu honetan, ez norbaitek. Brownie. Brownie berdin, ez dut ikusten marrazkia. A ver. 2000 favorez, 2000 izateko bai... 1000, Dios! Brownie nere untxia. Egi da. Zure untxik brownies nau. Beste piromantzia esku bat dago hortik non baiten, baina ez dakit non. Ja, ez dakizula. Pilin. Joder. Beste 1000 harima bertuta ez dauzket lagunok. Beraz, berri, zarajun... Zure untxiari brownie deitzen diozu bate. Hola izan hau. Kaitza, hola izan hau. Ai. Zer dutan bizigea? 5:07, Bueno, ja, 5 pasatzeten. Nola edo ala. Ez dakit non ez dudalako inoiz behar ez dudalako saltzen benetako madarikatuz zuhurtzia gabe bat bezala. Deitzen da, jaja, baina bakarrik bebe esaterakoan egiten du kaso. Ez dakit ondo ulertu den esan nahi nuena. Joder, orain ulertu dut. Nik ez. Ja, zikina. Brownie deitzen diozu. Nere untxia toto da. Nik ez dut ulertu. Hostia, ja 2000 harima dauzkau. Agur, eraztun erostea noa. Ekaitzari
ere bebe esaten diozu eta kaso egiten dizu. Hobeto tasio dupe. Venga, zea. Harimak hartu, harimak hartu, joda. Eraztuna hartu. Norbait nik Totori erantzuten diot bakarrik. Ez bebe, ez Brownie. Ja, ja, ja. Nik Totoriak erantzuten bakarrik. En fin. Hori ez dut harrapatu Totoren aia, nik ez. Nik ez eraz azken aldi honetan. Hau ez, ostia. Jabituta nago honen gana etortzen. Alu mobidak tasio dupe. Osea, aluagatik izketan nahi zinaten. Naiz enterau. Ez dakit noiz sartuan konversazio hori. Norbait, joku osoa gian behiratu gabe nahi nun, bakarrik zuen laguntzakin. Untxia sartu dudanean, bale. Nahi nun, joku guztiak gien behiratu gabein zuen laguntzakin, baina bengontan behiratuen behar dut, ia piromantzia hori nun saltzegoen. Baina, bueno, ez dut beharko azkenan. Bata dela eta beste dela ez dut beharko. Ba, oso loko nago, oso loko. Esan diotateri, ea bere untxiari Brownie ditzen zion. Untxiari. Kaitza, karo, gero konturatu naiz. Karo, eske hace vocabulario ala honok. Venga, va. Bueno, ben bai, zeakin, eraztun honekin, ez da dena ekipatu, por cierto. Ja, bosa pasatzeko monik ustat nire burua. Eta gaina zeakin, benen hon asuntoakin gaina. Vale, kodiziosak enduko dugu. Pena da, baina, kiston pena batek kentzek, baina, bueno, hala da batzutan. Bueno, bestek zer dira, anillo de vinculación. Haurek endu daiketz, ze invokazio koskor bat ingoet. Aumenta la carga máxima, ralentiza la degradación, resistencia a maldición, aumenta el ataque físico, ondo. Colorante, venga, va, ordun. Ingoetena da, efigie koskor bat. Lehengo nilargi efigie gastatzen jazarlean aparizio tonto itako baten zehatzeko, bueno. Hor flipante. Zer momentu pasa izan genaitu berekin. Ekaitza, klaro, gero konturatu naiz. Bueno, lagunok, bosa hau pasa ingoet. Argita garbi esate izuet. Bosa hau pasatzeko asmo guztia duket. Eta horratzen dagoen objektu ez duzu hartuko, zutondaren ondoan. Ba, hau da, momentua hori iteko, egia esan. Venga, va, hau da momentua. Ez da momentua, ontxe ze bat hartu eteta. Hau ez da momentua, ez. Ezkerrak norbait dauna abisatzeko, Ekaitzak idea lokok esatizkit beti. Eta momentua, ze justo humanidadea hortako hartu dut humanidadea, oain invokazio koskor bat iteko. Aberren naizen bideri hiltzen, que nos conocemos. Gazta kaka, bate. Ekaitza saboteador. Objetuak hortik ikusteak pizten nau. Erdikoa falta da, ea. Bueno. Arrazionaltasuna galtzen dut. Goita sei arkero daude. A ber. Urju 69. Astozakilak sekulako erakartasuna sentiarazten dit. Hombre. Hau Peter de Peyon laguna deu. Urju. Arpidetu zaitezte, arpidetu. Jarraina zazue. Zuen koadrila. Gaurko zuzenekoa, oraingoz atzoko baino hobeto doa gutxienez. Urjo, aizelako adin polita.
Epa, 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 epa. Hirurogeita behatzi urte, esategun. Ate, hirurogeita behatzi urte. Kaitza eta amabi ere. Ah! Ostia! Kustalez azinaten. Eta horrek denbora bat iraute gaina tonto nahi net. Edo hirurogeita behatzean jaiotakoak. Hirurogeita behatzi toto hori esan. Maio, hirurogeita behatzikoa. Vale, ostia! Inbokazioa, hoi nun dago. Nun dago inbokatzeko asuntoa? Ez dakit nun dago. Bide neongoa nun baiten, ez? Aurrera, tasio. Eta inbokazioa ze, norbait. Etxe barru neongoa, fijo. Fijo. Ez dakit nola ez daten ikusi baina arte. Ez duzu alakorik behar. Behar ez, baina nahi bai. Nun dago norbait, saiazu. Benola. Agarri ikuste zuen lurren marka bat, inbokazio gana. Urju, agurtu arru arte. Ba ezakit non dagoen, edo dagoen ere. Ja, eske igual danetan ez dago, ez? Bost guztietan ez dago. Vale, venga. Ostia! Venga, goazen. Ate pitonisarena esan dizuet. Peterrek sekulako zakil luzea dauka. Joño Peter. Depeio. Eta lodia galdetzeko ekaitzak. Ez dio, ez da hundiketan benen horrek, Venga, ba, gozo, Ekaitza, nahiko fina. Joan zaizu pozoia eta ziozu dupe. Baina, momentun ba neuken, ez? Sartu nahi zenen. Apa, aztek, apa, Peter de Peio. Zemoz. Bantxe zutaz eginan. Bai, zutaz eginan. Urjuk esateizu, zakil luze. Egiaztatzeko biali Snapchata. Venga, bigarren aldean lortuko duzu. Venga, ba, bai, hori da. Hori da, guain gontan benenoa sartuko jotzeai, ezpatai. Justo lainoa pasa aurretik eta venga. Hor despiste bat eukiet, gaizki jokatuet. Egia esan, pazientzikin. Oain arte gehien kostatzen nahi zaiden bosa dude gabe, Eta bosa iristea ere, bai. Hauak ja laiztarte sagartuko ja. Egin lagunak jundian bezala. Saiatu zara ez hiltzen. Ez dut ulertu, zure proposamen hori, norbait. Uf, ze kolpe sartu ditan, Uf, librada. Venga. Trago bat.
Hortxe arazoa ba. Pozoia topera. Ta venga. Ta venga. Jarri orain. Bai. Ah, eske ez dio seundikin, Oh, difentzia notatzezue. Joder! Joder! Nazio! Bai. Vale. Ah! Zakila nahiko argala dutenek azkarrak dira. Osea, zakilan teman interesa handia doko horrela hortan, Ez du horrela, hainbat alditan eman ondoren pozoitu egingo da. Ah, bale. Kontuz. Ah, ez hori mateko momentu da, hostia, eske irutzai lertu ingo ala, momentun baten. Vaya hostias. Pozoindu da. Ah, kontuz. Uf. Uaa, ez dakit nola nahi zen hil. Pozoinduta da baino ez? Ah! Bueno. Caben la hosti. Caben yo. Tasiu. Hil naiz, hil. Hostia. Kaixo. Opa, Horazio. Zemuz, bos baten nabil. Bai. Hostia. Ba, guantxe nahi zela izar bukatukoet. Garki. Nondik dator Tasio izena? Apa, Peter. Bueno, nire izen artistikoa, esatari gisa, Tasio Sudupe. Eta beste gabe, ni jarri nion nire guru izanon Tasio Sudupe. Hola xe, ez dago esplikazio hondik. Pelikula badao, Tasio, igual horretik neuken burun, baina ez non hortan pentsau izena jartzeakon. Ai. Beitu nola juna izan. Ah! Ustez bai. Azken uneko kolpe bat eragotziet sartzea. Apa, gudari. Eskarrik asko. Venga. Joder! Gaizki hasi gea, ya. Joder, ze gaizki hasi gean. Me caben, Dios. Kaixo, porkulo hartzea juna eta hola? Holako historik? Horazio mutua, kaixo. Mende Horazio. Maiok, Tasio. Joder. Buah, jefe mitikoa.
Ostia, erretan nago, ze pasatzea? Jode. Caben de oro, Caben de oro, Es que ya bi orduta gero sartu naiz jefea, ya pixkan ekauta nao. Entzan momentu hona, baina... Ja, gaberri segatu erdu. Oain arteko zailena dudi gabe, Dudi gabe. Oso zaila ez diruditazio. Ara? Ara? Urju, urretxo zumarrakoa. Zer deritzazu? Aleazpen bizi naiz. Baina bere zarostarra naiz. Komplikatoa da, nire jatorria. Galdera zaila indiazu. Ez da ezer zuretzat. Sartuko banintz, jorradak utzita, ja benenoik ez dauket, por cierto. Bai, sartu naiz, baina... Vale. Tasio uzlabekoa da. Hoi izate gura zimutu, uzlab. Urretxo zumarra lehazpian zuela bergara. Hor moitzan naiz. Ua, a ver, golpe hori ze, batzutan sartzeu eta bestetan ez? Osa, deke ba, tipoa. Deke ba. Hostia, harimak hartu gabe, 11.000 dia jala, Gero eta min gutxeo egiten duzu edo ni naiz. Ez que baina ez daukat benenoa. Ostia! Ostia! Agur gaztiak. Agur urju. Ondo ibili. Caben diu. Aio urju, ondo pasa. Ondo pasa. Buah. Gorra dago asuntoa, zaila ziok. Bai, gorra dago, Nire ez nago nere reflejo momentu honenen. Venga, beste saiakera parea tingo ditut eta ea lortzen. Eta bestela, inungo lotxari gabe, zuzuneko abukau eta mentxutzeko eta. Eta urruna hasten naizenen, fresko gongo naiz. Egi da ja, iristea errezagoa dala. Ez daulako jende asko biden. Eta orduan browse sartzen naiz. Horrek erreztu ditugu asuntoa. Yep. Zagutzen ez autobus magikoa? Hori dela mitiko. Nik ez zagutzen autobus magikoa musika taldea. Igual etxe horretik ez? Zer zan? Barazki bizidunak zian horako bat?
Oh! Uff! Buah, ze gaizki joko duten hau. Ze gaizki joko duten hau. Ja, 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 que bai. Peter de Peyo hori zu baino zaharragoa da. Ostia. Azken saiakera. Ikustezu ez nahola nire reflejo momentu honenen. Oain indeten partida oso txarra izan da. Eta bueno, azken saiakera. Hola da gauza. Hola da gauza. The Magic School Bus. Aventuras sobre ruedas en España y el autobús mágico en Hispanoamérica. Es una serie animada infantil canadiense. Ni baino zaharragoa da. Azkenean lortuko duzu. Nik entzun da baneuken, baina... ez dut inoiz ikusi. Musika taldea bastante ondo dago, autobus magikoa. Bueno, ni gustatzen zait. Bai, oso zarra da berarentzat. Cabrones. Jode! Ez ez ditut kontutan hartzen gauzak, Jode! Venga ya! Biota okorro hain naiz, Oain dela bi partida momentu baten puntu hartuta neukela iritzi zitzaidan, baina gero, ostiako bat etorria eta... Jode! Horiek lehen ez zituen iten, noiz hasia danetan hori iten? Igual gerturatze bat naiz bakarrik itegu, klaro. Karo, eske bain erretzen nahi nahi zenbo guztien. Bueno, bukatutzat lagunok. Hau txezan azken aukera gorkoz. 2 hor eta 20 minutu, ja asko da. Eta bueno, beste baten jarraituko dugu. Akaso datozen egunotan. Ondo izan? Ondo izan, kuadrilla berri bat zeutu dugu gaur Twitchen. Haze etorrera induen, gazteek. Eta bueno. Gemekin zua kontra egin dezakezu. No jodas. Ondo bukatu guna eta musito bat. Ondo... Ostia, urruna gemak erabili baitut orduan. Ados. Primeran tasio dupe. Urrengo batera arte baita zuire. Ondo izan, adiskideok. Ditu zer reflejo iteiten beta horrekotan. Pantailak. Gema mengual erabili. Vale, urruna ia akoratzen naizen. Gema mengual. Agur, Peter de Peyo, agur esateu. Ikusiko ega berriz. Horren arte. Aio, ondo izan. Ja, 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 ja.